Sustabizek ekitaldi ezberdinak egingo dauz hurrengo egunetan. Iraiak 6 Muruetan izango dira goizeko 12 aurrera. Ordu batetan herri kirol erakustaldia egingo dabe. Inar Urrutsua Ondarrutarra, Julen Iturriaga eta Inise Perez Bedarutarrak eta Leire Astoreka eta Leire Olea Gernikarrak egongo dira bertan. Ume eta familientzako jardunaldi parte hartzaile be izango da. Iraiaren 7 Nabarnizen egongo dira herriko plazan goizeko 11 Arkupe Sustabiz Kirol Elkarteko eskupilota partiduak egongo dira eta 12 ume eta familientzako jardunaldi parte hartzailea egongo da. Ordu batetan berriz, herri kirol erakustaldia egingo dabe, Ainise Perez eta Julen Iturriaga Bedarutarrak, Angels Bello Busturitarrak, Jon Lapasaran Arabarrak eta Leire Olea Gernikarrak. Iraiaren 13 berriz, Gernikalumoko Euskal Herria Museoan izango dira, goizeko 12 aurrera herri kirol erakustaldia egingo da bertan Euskal Herria Museoko lorategian. Ondoren, ume eta familientzako herri kirol jardunaldi parte hartzailea egongo da, besteak beste lasto jasotze eta botatea, aizkoran jolasak eta harri jasotzaileak egongo dira. Ingude jasotzea ere burutuko dabe bertan. Jose Martin Bustintza Tubi Dimatarra, Aitzol Atutza Dimatarra, Leire Olea Gernikarra eta Ane Atzutegi Usansolotarra egongo dira herri kirol hauek egiten.